Kaixo, zer moduz? Orain, hirugarren aparatuari buruz hitz egingo dugu, zure bideo kurrikuluma. Hemen azalduko dizut nola entrenatu eta sortu zure bideo kurrikuluma. Zure profil profesionala modu dinamiko, pertsonalizatu eta oso sortzailean nabarmendu dezazun. Lehenik eta behin, zure bideoa ondo planifikatu eta egituratu behar duzu. Grabatu aurretik, gidoi txiki bat prestatu. Iraupen ideala 60 eta 120 segundo artekoa da, eta honela antola dezakezu. Hasteko, egin aurkezpen labur bat, 10 eta 15 segundo ingurukoa. Esan zure izena eta zure lanbidea edo titulazioa. Nahiago baduzu, nabarmendu zure ezaugarri nagusia. Argitu zein den zure helburua, bideo honekin edo zein lan mota bilatzen ari zaren. Ondoren, eskaini 40 eta 60 segundo arte zure esperientzia edo gaitasun garrantzitsuenak azaltzeko. Saiatu lorpen zehatzak aipatzen eta bilatzen duzun lanarekin bat datozen trebetasunak nabarmenduz. Azken 20-30 segundoetan, azaldu zure balio bereizgarria. Zerk egiten zaitu berezi, zergatik aukeratu beharko zintuzkete? Amaitzeko, gonbidapen atsegin batekin amaitu dezakezu, adibidez. Pozik azalduko dizuet informazio hau elkarrizketa batean edo zuen esanetara nago hobeto ezagutzeko. Bideoaren kalitate teknikoari eta eszenografiari dagokionez, gogoratu kalitate oneko bideo batek aldea egiten duela. Erabili argiztapen argia, ahal dela argi naturala edo argi artifizial zuria, eta saihestu itzal arraroak. Soinua garbia eta zaratarik gabea izan behar da, mikrofonoa erabil dezakezu posible bada. Gainera, zaindu atzeko planoa, neutroa, txukuna eta profesionala izan dadila. Jantzi modu egokian, elkarrizketa batera joango bazina bezala, sektorearen arabera egokituz. Oso garrantzitsua, zure hizkuntza eta jarrera. Lasai, garbi hitz egin, ondo bokalizatu eta erritmoa kontrolatu. Erabili hizkera profesional baina naturala, irakurtzen ari zarela ematen ez duena. Mantendu jarrera segurua eta lagunkoia, eta begiratu beti kamerari, ikuslearekin konektatzeko.